Hau bezalako tratamendu mekaniko eta biologikoa egin ondoren aterako den materiarekin osatu nahi dute zestoako harrobia. Baina materia hori ez dela guztiz inertea azpimarratu dute Gipuzkoan oposizioan dauden alderdiek. Foru Aldundiaren txosten bat aipatuz diote, 10%ean materia organikoa izango dela. Hartara, osin beltza ez dela gordailu solde bat izango diote. Zabortegi arrunt bat izango da, komponente metanigenoak dituena, biogasa eratuko duena, eta hortaz, Eusko Jaurlaritzak egundoko exigentzia medioambientala jarriko dizkionak. Gogoratu dute usain txar eta kutsadura arriskua dagoela. Horiek saihesteko impermeabilizazioa eta gasa eta lixibatuak jasotzeko azpiegitura garestiak egin behar dira. Eta horretarako denbora behar dute. Ziurrenik asterik ez duela izango legealdi honetan. Gainera, azpiegitura guztiak martxan jartzeko gutxi gorabehera 2015ko amaiera jartzen du, beraz hauteskundeak pasa ondoren. Neurria inprobisazioaren fruitutzat jo dute. Materializarse estaríamos frente a un... Egin ezkero ingurumenari erasoa izango da, ezarpen eta improbisazioaren legaldi baten azkenetan gaude dio. Golpe de improvisación. Guztiek diote zabortegi berriak sortzea 60ko hamarkadara garamatzala.